Bikote, ze, honekin etorri altzaete kaletikan. Izango zuen jendia gantzen, bazet horrek eriotza, oze, Oide, garmatrostiaki, arraxegaki. Ez aldizu ezer esan kaletikan. Pixka tapauta, ekarrizkit bazpare. Tapauta ekarritu bazpare, ez da? Ondo, aiaiz. Eta bi hauekin, Europako txapeketa juteko, ze honek ekipaje emanoseko esti balillo, ez da? Esango, navaja sekar gainean. Ai, ama, zesate izue. Orokorren autobusen da, hola jutea etxuk bazpare. Vale. Eta nola kudeatzen zue, autobusen jo juteko ere, beti tapauta bazpare? Bai, kaja baten sartzizkiu eta bazpare izkutu antxen da, hola. Ados. Lagunak, hementxe ez da beriotza, hementxe gurekin, Jugatz eta Mikel, bi segalari profesionalak, eta elkarrekin, eundoko ologo pilak ingoitugu. Eta goxatu aldi berien, ez da? Zukalden zemuz moldatzezate? Bueno. Zeo. Entxala da mozten ondo behintzat, ez da? Goiek. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak, hementxe gaude, kosinatzeko prest. Bueno, hementxe Mikel eta Jugatz, almintza elkartekuak, ez da? Sega elkartekuak. Puri-purian zaudete, jende mordo eta gaztiak ehortxe daudela, ez da? Bai. 40 pertsona izango geha almintza elkarten, 10 urtetikan aurrean. 10 urtetik, zenbat arte, a ber. Zaharrenak getxu, orten Joakinek 37 urte. Benetan? Guantxe harituko geha, zertan ibiltzen dian, nundin noa entrenatzen dian, eta gozo saliak galtzate. Bai, ikusiko zue, olo krepak ingoitugu, eta gio betegarri bezala, krema balgaztana, frutu gorrik, txokolate gainetik, garrapinatuak, hori, gozo-gozo ateko geha mendika. Txura harra. Ados? Adi lagunak saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz nola ibiliko gehan, ados? Bueno, azteko eta behin, hemen dakau, oluan hautza, bale? Abenana. Eta honekin ingo deuna da, krepan masa. Eta krepan masa iteko, ingo deuna da hemen, erabiliko deu suku hau dela armendolena, dakau hemen olio virgina, eta 8 arrautz. Ingoitu dana birrindu, eta hoi, sartai batian, krepera bat balimakazue hobeto, baina sartaian earkiten dia, ingoitu krep mordo bat, zergatikan izango tarta bat, krepa bat abestian gainean jarrita. Orduan, tartetan ze jarriko deu, azteko eta behin, hemen dakau esne gaina, azukria, gazta krematua, eta ingo dugu hori arrotu, eta jarriko dugu tarte baten, frutuak. Geo, krema gaztana, geho, marrubin krema eta frutuak. Danetikan jarriko dugu, nahi deun bezala, baina ingo duguna da, 12 kapa jarri, eta geho gainetikan, txokolatia botako jo, baita ere geho marrubin saltza iten deuna, eta geho menta pixka, usaitxu eta polita gelditzeko. Ados? Ados, oso ondo. Martxan jarriko geha, eta martxan jartzeko, behitu, marrubi hauek garbitu inbiar ditugu. Garbitzeko, ingo dugu da, kartenak endu, eta bestia laukitxotan, bale? Bitako batek honekin hasi, bale? Errexe ikusi zu eta hartu induzutuan, eta? Ondo, Joat, ondo. Bueno, eta ire kontu, ik energiak akela, energiakin hasiko aiz, ikusikoek. Laniko benak enduziak. Azkar, bile Joat eta, bueno, hemen txe, ingoekenaek, esne gaina bota, baitare azukria, eta geho jungo aiz, oidek, esne gaina arrotzia bezala, orduan pixkanaka, hori bai. Inbelkenak altza, eta aizia sartu, bale? Batutan gueltak azte jendia eta ez tegin inoiz arrotzen. Orduan, aizia sartu bertiok. Hemen dazkak 3 osagaiak, bota bertara, esne gaina azukria eta geho gazta pusketeta botatzen jutea aiz, bale? Hoi, pixauta zodek, osoikan bota, eta bikain gatuko zaik. Bueno, eta nik ingoetena da, krepan masa prestatu. Bueno, ekarritu zuen xegak. Bereziak dira laiaketako, edo zuek baserrin erabilitakoak berdinak dira, edo asko aldatzen dira?
Hauek dia orokorren luze xegoak izatea, berez txapelketatan erabiltzean xegak. Vale. Orduan... Baserrin orokorren, motxe xegoak erabiltzea, lan luziak inberdialako eta ordu asko ibili berdialako akaso. Eta gaur egun mintza ja ez da erabiltzen lehen bezala, gaur egun iskinek ebakitzeko eta... Hola, pixkat, lan txikigoki. Zuek adibidez, baserritarra esate, baserrin hasi zinaten segakin, oia zuzenien lehiaketan hasi zinaten. Ni baserrikoa naiz, eta baserrin txikitan atxekeak utzi ziten pixkat, eta gero txapelketan almitza taldeekin hasi nintzen pixkat. Eta nolatan hasi izan, nolatan inuan urratzori, nolatan hasi izan, venga, segan hasiko nau, lehiaketetan hasiko nau. Hasi joan guk, etxen, belatze batzuk eta bazuzkeu, eta hasi joan almitzako taldeki batzuk, netxea etortzen, neatxen laun bat eta gu baino lehenagotik zebiek talden. Eta haren bidez da hasi joan etortzen, pixkat entrenatzeko, eta horreztek hauretzi etzik hain fin. Horieztek beste kiroletan bezala kiroldegia junda anitxeik. Berdek belazte bat. Generua berdek, ez da? Azken finen oidek, da hasi joan etortzen, da, pixka animatu nitxoan, da, neo nire hasi. Ona. Eta Juga, zure kasua, nola izan da? Esan dezu zuetzela, baserritarra? Ez, nien naiz baserritarra, ni kalekoa naiz. Eta, oain dela 5 urteola, lagun batek esan zian, gaztelun Jose Gabirondo aitzezala sega eakusten. Eta, esan nio, probatuko nuke. Eta iraila urria hola izango zen, temporada bukaera, eta probatu nun, gustatu zitzaiten, da gero hurrengo urteko txapelketan, almitzako txapelketan parte hartu nun. Eta nola izan zen lehen da biziko txapelketa? Zer gertatu zen? Lehenengoa guatzen naiz, lehenengo saio gortan, 5. gatu nitzala, eta gero seguru atzea geratuko nitzala, baina nahiko ondo, ez daki, gustatu zitzaiten, da, aurten 5. aldiz parte hartukoet lehiaketan, da, segitze dugu. Tokatu zaizu bere larretan segan ibiltzia, Vale. Bai, ze, nik etxen, ez da. Kale umia izan da, azkenian zaila da, belarra ukitzia, ez da? Bai. Eta hori adibidez, almintza elkartiak kudeatzen du nundik noa ibili, larre horiek topatu, hoi dana, ez da? Entrenatzeko biharko zu, ez da? Pixkat gero ite du, taldekidek, baserriko dienak eta bintzat, beak belarra mozteko maun daukeanen, talden, WhatsAppeko taldea daukeu, este deituz, o lo que sea, eta belarra zeuket, eta nahi aldezu etorri entrenatzea. Baina larre laua biharko ikizan, ez da? Omaldetan badakata, juntak ikon malda, negatzi la mar. Hemen izan ditena, behitu, Miguel, eurra. Hola, aizia sartu bertzio, bale? Bestela ez garrotuko. Venga, eman eurra. Ire kontu. Bueno, eta lehiaketak, zer lehiaketan mota izaten? Nimi pentsate guain negu partian ezin dala, lehiaketa egin belarrik ez dakau, ez da? Noiz izaten dira? Ja, piria maiatzaldea hola larrekazten dianen, uda partian edo? Bai, orokorren maiatza... txapelketa maiatzen hastea, gehienetan mintzat. Aurten kontua da, uztaila hasierako izenak eman berritugula Europako txapelketan, zein klasifikatu jakin berritugulako, orduan maiatza ekainan ingoia ligako 3 saioak. Horre uste txapelketa desberdina daudela, ez da? Modalitate desberdinak bai, ez da? Europako txapelketak era batea eta guriak gaimenguak bestera bat egiten dira, ez da? Kontatu pixkan nondik noa dihoazten. Nazioarteko eran izatea helburua eremu bat alik eta azkarren eta txukunen ebakitzea, ez? Penalizazioak daude. Bai. Orduan, batzutan naiz da, igual lehenengoa o azkarrenak bakitzeuna saila, ez du esan irabazit eula. Baizik eta gero, behin belarrak enduitea eta ikusitea abertxukun... Zer gertatu da nor. Eta koskaz kulturaldia normalian. Valorazioa. Zeguzenen adian bai. Eta adibidez, zer da koskatxarra adibidez? Dana belar fina behian egon behar du? O no harten nundik aurrea hasten dia ja... Orokorren izatea, gutxi gora bera nivel berdinen ustea, belazea, ez utzi hemen motx-motxa eta gero altugoa, hobeto etanian 15, ez batian 5 eta gero 20. Berdin dio 5 zentimetro utzi o 10, baina danen aldala berdin. Parekotasuna eukitzia. Hoi baloratzea gehien bat. Eta hori adibidez, zenbat denboa dago lan hori iteko?
Europa mailan. O beratxo hori inin behar da, eta azkarro iten mazu hobeto, o nola dikoa? Bai, dia metrok. Metro. Gizonezkotan izatea 1 metro karratu, Bai, eta emakumezkotan 35. bai. vale, Lan azkarrak dira. vale. Minutuko, kesan, minutu. Vale, Bai, vale. gizonezkotan orokorren 2 minutu buelta hortan ibiltzea, hola, ondo tabiltzanak. Vale. Emakumezkotan, ba, ondo Minutu dabiltzena bat, minutu bat bi eta segundo. minutu. Vale. Beitu, Gero- guain ningo deu, hoi Ba, hauek. nahi zu txikitzea gero, bai, eh? hauek bertan sartuko ditugu. Ah, vale. Azukrekin, geho, jengibre pixka eta lima botako jo. Guain ur pixka botako joet, dana mardultzen juteko. Eta hori egin goituzu lauki txikitan. Vale. Geho, behin puria egiten deunian, botako xo lauki txikik pusketatzu topatzeko gure mermelada, vale? Vale, hau botako etonea, botako jo eta azukria eta ur pixkate bai. Vale, barkatu, moztu indizuet eta orduan. Eta geho, aizinaten ustez emakumianak kontatzen ez da? Bai. Emakume hola Hoi ondo nahi listoakak, eh? biltzeianak, Bai, ba, minutu eta zerbait. Beste batzuk igual gehiago tarrate, baina, bueno. Segun. Minutun bueltan irabazleek eta bintzat horri biltzea. Eta Vale. gizonezko, ba, hoxe, asko aldatzea, ba, segun ze belar mota dagoen, ba, belar batzuk izatea zaiago mozteko, Vale, eta horra dibes. itxigoa dagoen, altugoa dagoen. Eta aizko ara mesela izatek, segun ze pusketa tokatzen zaiken eta aldea Oide, auskia, bai, aldea, Bai, ateatza dauke doble denboa, Bai, sail eh? batetik bestean, bai. Vale, orduan, hor, Segun, eta nola aukeratzen dira, sorteo egiten da, o nola aukeratzen da zenek Zozketa Zozketakin juten da. Vale. Orduan hor ja aztek txapelketa, zozketan aztek txapelketa, ez da? Oidek, hor suerteke, bai, bere puntuat bazeukek suertek. Bai. Hor ikusi nola arrotueken, ez da? Bai. Ja izia ematen segituen harrapatik. Eta hau, garrantzitsua da, behin, arrotzen danian gelditzia. Zergatikan, jarraitzen badeu, moztu itea. Moztu itea eta orduan, ateako zitzaion zueru alde batetik da beste aldetik mantekila bat bezala ingo zen. Baina hor, dakak primera. Ingo zioten hau nehidek, guain. Ozgailuan sartu, geho preste ukitzeko, marmelada martxan dakau, eta esan bezala, lehendabiziko urratzak eman ditugunez, bagoaz, erreportai bat ikustea. Bordasar baserria jungo gea, eta ikusiko zu, esneki goxuak iteituen, esniak, jogurrak, eta bar. Oazen bertara. Bai, Joseba, bueno, Aitor Zapirai naiz, Bordaxar baserrian gaude, Lagoiz eta parkean, Errenteri eta Donosti Astigarraga tarte honetan, eta, bueno, gusto baldin baduzu behintzat, eakutsiko dizut, bai nire behien egunerokoa, eta egiten ditugun esneki freskoak. Bordaxar baserria sei bat generazio behintzate baserri hontan daudela, eta bueno, nik indetena da nire aitaren ibilbidea jarraitu, nire aitak aitona monena, beti nik egin izen dugu baratza, sagardoa, esnekiak, esnebeiak eta danetik, eta nire aita pixkat espezializatu zen esnebeietan. Orain dela 3-4 urte nik hartu nuen aitaren erreleboa, nire aita hasi zen esnea pasteurizatu eta kalean saltzen esne makinetan, eta orain dela urte bete ni hasi nintzen jogurrak egin, bai jogur naturala, marrubizko krematxuak eta gero edangarriak ere bai. Eta esnearekin batera esne makinetan jogurra saltzen. Bueno, helburua izango litzake, salmenta zuzen bat, bezero gertukoenekoei, 10 kilometro bueltan bakarrik eta gehiago zabaldu gabe. Behi hauek frisiar arrazakoak dira, gure zeregina edo eguneroko tasunean egiten duguna, da izaten da, goizean 7 jezten ditugu, eta gero arratsaldean ere 7, egunean 2 aldiz jezten ditugu, jetzialdiarekin batera janaria ematen diegu, egunean egunerokoa eta aldan freskona, eta ondoren etortzen da, beraie dauden azpiak eta garbitu, txekorrei eta jaten eman. Txekorrak hasieran egoten dira bere amarekin lehenengo egunak, baina ondoren lehenengo 2 asteak edo konbenizatzen zaie bakarka egotea, haulen dauden garaia izaten dalako, baten batek berakoren bat edo gaitzen bat harrapatzen badu beste txekorrari ez transmititzeko gaitzoiek. Orduan, konbenida bakoitza bere aldetik egotea, eta ja ikusten dugunean indartzen ari diala eta arrisku hori pasa dutela, ja taldean jartzen dira berriro eta danak batea egoten dira. Gero atzetikan bai dauka, udaran eta belarran moztu beharri izaten dugu, belarran mozterekin batera ondoren ongarritu berriz belar goxo etortzeko, lurra landu hartoa ere iterako garaian, eta hor azkenean urtean zehar badaude lan ezberdin pila bat garaian garaikoak dianak. Eta bereizitasun bat da gure esnearena edo
proteina ezberdin bat ematen dutela gure behiek, pertsona batzuen kasuan digestigarriagoa egiten dana esnea. Eta saiatzen ari gera elaboraziorako den esne hori dena ala izan dadin, jendeari ez egiteko igual aizetzea edo berakoak edo eragiten baldin badizkio edo indigesto xamarra egiten baldin bazaio, orain ikerketa asko egiten ari dira proteina zehatz batekin digestibilidade hori arazo horiek gutxiagotu egiten diala, eta beraz ez du esan nahi beste esnea baino hobea denik, baino bai jende gehiagoren gana zabaltzen dela. Errenteriko Xabier Olaskoago plazako esne makinan dazkagu jogurrak, Oiartzunen ere bai, eta gero Donostian dazkagu Grosen Muno baserria dendan, eta bestela bertan dazkagun 2 esne makinetan. Bai Irun plazan, Amara Berrin, eta EASO plazan ere bai. Bueno, orain ja ikusi dezutela ikuluaren funtzionamendua eta behien egunerokotasuna nolakoa den, orain nahi baldin diazute lagundu esne makinetara, eta bertan ikusiko dugu bai makinaren funtzionamendua eta gure produktuak nun eta nola saltzen ditugu. Bueno, orain ja hemen gaude, esne makinetako batean, hau zehazki EASO plazan dago, eta erakutsiko dizuet esne makinak nola funtzionatzen duen, nola hartu dezakezuten bai esnea edo bai jogurra. Orduan, lehenengo gauza, karri dezakezu zuen botila nahi izan ez gero, eta bestela hemen ere hartzeko aukera dakazute. Orduan, guk orain ez daukagunez, hartuko genuke botila bat, sartuko dugu txampona. Kasu honetan, txamponakin eta bileterekin ordaintzez aparte, ordaindu dezakegu txartelarekin. Botila hartu eta jarriko dugu esnean lekuan. Litroak €1,20 balio du, eta litro erdik 60 zentimo. Eta orain ja hemen aukeratzen dugu litro bat edo litro erdi nahi duguna. Eta hor ja litroa beteta dakagu. Eta hartu edateko pres nahi izan ez gero. Bueno, Joseba, nik hemen txautzei duztet. Bordaixarko EASO plazako esne makinetako batean, eta horixe, gure abi-abi proteina duen esnekiekin, ikusi ez dute prozesu guztia, eta hurrengo bat arte badakizuten nun gauden. Eskerrik asko, agur! Aupa, Aitor, artista, ze txukunaz jaken behi guztik, Ai, ama, eta gero ze ona, bertako baserritarrak, eta jun espendedorea, eta esne ona, jogurra bertakua, eta gaina sanua, ez da? Bertati, garrantzitsua. Ona. Ie baserritarra izan nahi animalia asko aldazka baserrin. Bai, lana emate bintzat. Bai, zer dakak, ose ez dakak, igual lehenu bukatuko jau. Behi ez euzkeu, behiek limusin arrazakok. Ona, aragitako orduan. Bai. Eta zenbat, zer dekar, zei galdetxea bezala, zenbat diru, Oita mar buru tarten nortxiltzea. Eta gego olioak, untxik, bestia, danetik ebe pixkat. Danetik, zakurrekatu, gastoke bai. Bai, ama, ona. Bueno, jarraituko jau martxan, lanian jarriko izuet. A ber, azteko eta behin, behitu. Euk intzak gero tarten sartzeko erditik moztu. Bai, erditik moztu horrela xe, eta gero arbillake bai, bale? Hoi ire kontu. Gero moztutakoak nabak, behizak hemen jarriko ju, eta bertan jartzen ju nahi. Hau, gero esan dugu, birrinduta gero, botako deula, hemen dakau bota eta azukre mozko batua, baita ere bota dugu marrubik eta ur pixkat samurtzen hasteko. Gio botako ditugu puxketak. Baina bai bota behar diogu liman zukua, bota behar diogu jengibria raiatuta, eta gio bukaeran botako dugu belar pixkate bai. Orduan, jengibre raiatzeko hemen dakazu. Azala pixka kendu eta raiatu. Eta gero limoi zukua, lima zukua bai botako dugu. Eta ni hasiko naiz garrapinatzen hemen dazkau anakardo hauek. Vale. Bueno, leheno eginean, Europa mailan nundik noakoak dian lehiaketak, ezta? Bai. Bueno, eta zein dira aerio gogorrenak Europa mailan? Austria eta Suitza, hola, igual, puntuan nahi biltzeianak. Vale. Bueno, gero beste herrialde batzuk parte hartzeu, Vale, a ber, azkenengo txapelketan lehen urtin zenek irabazizun Europan? Lehen urtian taldekakoa izan zen. Oida, bai. Vale, eta ze taldek irabazizun? Orduan bai,
herrialde hori izango honena taldeka arek Bai. batek irabaztia ez, nahi zen herrialde honena den. Zenek irabazi zuen hortian? Austriarrak, Bai. mutietan. Eta emakumezkotan de austriarrak izan. Bai, hainbeste belarraldaka handikan, ose, o saso Bai. jaundilla, ose, Bai, de gero dauzka zelai handik. Hemengo alden dauzka belazek zelaiek, eta gero... Aldapan jarri berko zitzaion, Bai, hoxe, markarren ez da beste itzingo. historia izango zen. Vale, Eta vale. gero dauka, bai, txapelketa mota honta gu baino oitugo daude, Ja. beak era horta gehiago Ados, deikatzea. bueno, lehen esplikatu zu Europa mailan nola ziaken. Txuku moztu berda, askarrian moztu berda, eta gero penalizazioa. Euskal Herriko txapelketa nola da? Zertan datza? Zer da? Hemen, ohiko sega ditzeana, lehen garai bateko tradizionala, izatea, beti izan doa, kiloka. Kiloka. Ordu erdiko saioa, ordu betekoa, 2 ordukoa, Bai? moztu aldan belarri gehiena, eta gero itea biltzaile bat, laguntzaile batzu dazkizu, biltzaiek, haik eskoarekin da bildu iteue belarra, eta gero itea pixatu. Vale, eta hemen ez dago penalizazioik. Bai, badaude ere, bai. Bai, Osea, ez da horren beste, Ez da hain zorrotza hain igual. zorrotza ez da, Vale. baino ezin dezu nahi dan bezala utzi. Osea, pixkat, orden bat eman barra dago. Vale. Eta oso gaizki mozten batzu, penalizazio bat jartzizu, Bota honea. 20 kilokoa. 20 kiloko penalizazioa kendu Bai. dituzue. Adibidez, Eta- ordu beten. Bota, Bai. Ordu Ba, beten. beste, vale. Bai, botatena. Eta ordu beten adibidez, zenbat belar moztea, zenbat kilo? Horrazko izango lehorra zioken, o bustita Oidek. zioken, onola Oidek. zioken belarra, ez da? Antxe esandek. Ordu beten izaleik 2000 kilo, Biderrekorran izaleizke zeinte, biderrekorra adibidez. Ordu beten era 4.000 uste. 4.000, Bulano baserrin da zeon belarra altue eta gaina ezea zeon. Vale. Eta, bai, eta berez errekorra julen gairondo dauke uste. Zenbaten? Arek ia bost mila. Laizter, harrapatuko txeko Bai. Mikel? Eta ikasko falta, Guaindik, modalidade hortan urruti xamar. Utsi za pixka gehiago azten belarra, Mikel. Utsi jo pixka gehiago azten. Azkartasunen hor parekatzea pixkat. Aurten adibidez, suertez o behintzat, aurten irabazi jot. Bai, Baina kiloka ez zeta asmatzen. Ez, Eta azteko, zindek belar onena? Honena, orokorren, zakitola, belarra aldan biguñena izatea, komin izatea. Biguñina, hemen kalekua getzik biguñina. Eske izenak eta, jode, mila izen zadek, adibidez, txikori, nahi gustatzea txikori belarra itzaiona. Txikori belarra, oza, segun zelarre ze belarrakan... Gaina kozinatzeko eta balioik, Vale. horrek, ensalatako eta. Vale, Oidek erresenetakoa, oidek xamur-xamurra eta earki moztek belarroi. vale. Eta adibidez, zaienetakoa dek, gure taldeen izena dun belarra, almitza vale. belarra, hoi izatea zaienetakoa. Eta nolakoa da, jendie jakiteko lehorra nolakoa dan belar hori, zein belar dan? Belarroi, esplikatzeko, da, hola, zapal xamarra, eta dauke azpikaldetik zakarra bezala pixkat. Vale, Eta gero, Bai, segun alde bat egite dozula garratza dala, ez da, eta besteak lehunagua. Beste aldetik lehunagua. Guzti batik irazina. Eta hori adibes, hor, eta mistuak egongo diare, bai, no? Regrasa eta iruztaloriakin, da bestiakin, eta danakin, ez da? Orokorren estek belar klase bat bakarrik Claro, egoten. claro, Arte claro. nahaztu hunda, hola. Ondo. Bueno, hoy listo, ez da? Bai, ya está. Jarriko deu, vale, hau listo, eta horiek nabazo hemen organikoa bota, ja. Vale, oso ondo, bagoaz txerrik itxarra. Ni hemen garrapinatuak inabil, laizte krepak egiten hasi beharko naiz. Eta zure kasuan, joat, zu gutezea eta ze belarretan, nola fijatzea ze belar bihar dezun? Zu ez izan da hain meserritarra, zu Mikel lagundu mesedez, nola Bai, inzuzea? normalian, a ber, dakin batekin ni juten naiz, saiatzen naiz behintzat, ze azkenian esperientzi gehiago balimaka, beak gehiago daki. Baina, bueno, batzutan tokatzea, jute gala eta goi dao, eta hor entrenatu behar da, eta jazta. Hori da, entrenatzeko gaina, geho txapelketan tokatzen zaizuna, tokatuko zaizuna. Horretik, komenigarri izatea aldan belar klase gehienak pasatzea. Oltuta egotia, ez da? Hori da. Esan batzu igual Bai. golpea batea jo bertzako, bestia beste era batea igual, ez da? Bai, aldea handi ez zeok, Eta nola aldatzen den golpea, zeiten dio, a ber, hartu zaken xega eta ez demostratu zakal pixkati. Nondik noa ibiliko gintuan, a ber. Hau hartuko, enei erosona hau kitxez izkiak eta. Vale, Ik sega hartzek, bai, nahi behar aldan berdinena eman beti,
Bai, laua eaman, ez da? Belaunek pixka flexionatu, Bai. eta dak. Vale. Hola, eta punta pasa bera. Bai, lamanak bezala, mostu inberdik, ez? Jo, mostu, ez da? Hausi ez egin behar, belarra. Ni hoi berdi zatezio jendea hemen, bai, lamanak inberdik, mostu. Oidek. Ikiten baik hola, iket puskatu. Harmoni batekin zundardek. Vale. Eta adibidez, xega motak. Europa mailan, hemen jokatze zuenean, ze aldatzen dezue? Haudek, Europa azkartasuneko txapelketatan, sega mota hau erabiltzek gehienen. Haudek, Austrian itxek sega mota hau. Vale. Hori ze, Australia noa bezala eskoran, kanpo nonenak, ose? Bueno, ez egit, hemen ez ditu biten sega. Ez, Vale. Eta hok ditu, igual belar oso ondie da honen da, igual kosta itezaik luzego dialako, eta indar gutxizio zuke hemendik igual pixka doblatu iteituk, eta hor komerik izatizkie. Baina geho txukun mozteko hobek ditu. Eta ikudeatzen dekori adibidez ibiltzeaiz, batutan luzeo, bestetan motxo, makil luzeo, makil motxo, idan ere bai ibiltzeituk bueltaka? Hok adibidez eskulekueketan ikindako ituk. Bai, segurrekin indeituk. Hau lizarra dek. Lizarrakin? Da, haure, ala ustit, bai, lizarra izan dituk. Ona. Eta gero, segun hemen, angulo pixkat ematen baiok, eta hau, hemendik honeako distantzia hau aldatu itek. Orduan, segun ze belar klase zeoken, komeniek zabalago egotea, o itxiko. Hor ikusia batekarek zabalago, ez da? Eta bestia itxioek, ez da? Hau dek, lehen garai bateko, hemen Euskal Herrin nitezan sega klasea. Hemen jarraitzen diaiten noiz nun nahi baten bat? Itezian behiotak itezitun legazpin, baino ja... Guain iteitue, baina iteitue txikigo. Ja txapelketako segaok ez ditu iten. Vale, guain iteitue, esan desuna baserri izkina mozteko eta holakotako. Sega txikik, metro bateko, edo hola txikixo gotek. Bueno, eta aurten, nun dago Europako txapelketa? Noan jogun behar zeatea aurten? Aurten Eslovenian izangoa, eta... Eslovenian, Eharra bidaia, ez da? Bai, horra gaude pentsatzen nola junda, a ber... Eta nola, guandik ez dakizu nola jogun behar zeaten? Guandik ez. Bueno, guandik hande gehatzen zaizueten bola pixkate bai, ez da? Eta azkenean taldea handi bagea eta muitzeko ez da erresa. Eta adibidez, nola jute zate, Esloveniaino autobusez jogun behar zeate? Hartuko zu egazkinen bat, o ez dakizu guandikan? Igual egazkinen, da beste batzuk segakin, furgonetan. Zakigu. Claro, porque segak egazkinan, bueno, fakturatuta algo ya, eraman, ez da? Arazo jartzitu, segun ze herrialdetan ez du eusten... igual, aduanan o komeri jartzitu eta polizikin da... Bai, ez da hola eta hola eamateik kasu batutan. Orduan, orokorren autobusen o furgonetan baten behaltziteu, edo mensajeriko enpresan batekin, hola, moldatze. Bueno, hemen ikusi ezue, behitu hemen ze trizkantza gehatzen, zatez, nola garbitu biherdian nikau? Behitu, truko bat emango izuet. Mingainakin. Mingainakin, ez txarra. Iten deuna da, urez bete goraino, irekin bat eman, eta ura berotzea nian karamelua erreserraz jutea. Bai, komeni hori. Bestela, eskorbitetan agastatuko zue. Hemen lagako eta gero jarriko duzutan. Beitu marrubik zeitxura hartzen nahi dian, Gaina hemen ja limoizukuakin da jengibrekin da bixigarri pixka gehiago eman dio, ingo detena dagoen. Birrindu eta pusketa bota, busketa batzu topatzeko bertan. Bueno, hemen txartukoet, hemen dakatela, birrinduko dugu hau, eta esan dugu bezala gero pusketa botako izkio. Ondo. Bueno, zenbat lagun jungo zeate, zenbat? Iruro eta amazazpi urteko eta 10 urteko eta nabatea, bai. Zer jostagarria, Ba, ez dakit, 30 bat ola bai, izango gara. 30 bat? Bale, eta hor ze kategori daude? Danetik handa, absolutuan iten dezue, o nola dijoa historia? Bada, 18 urtetik, barkatu ez, 16 urtetik bera, 16 urtetik 30 eta 30-etik gora. Bai gizonezko, bai emakumezkotan. Eta adibidez, zuek admitza elkartiak, ze jute zate, Euskal Herri bezala, o Espainia bezala, o Almiltza bezala, nola jute zate? Gu Euskal Herri bezala jutegea. Vale. Hasieratik Almiltza nazioarteko segalehiaketetan parte hartzen hasi zanetik, beti Euskal Herria bezala parte hartu izan du.
Vale. Eta bertara juteko, adibidez, esan deuna seganak eta bestiak. Hor adibidez ezin da bertakoak sega batu guzti izkizu eta etzun balioko? Ez? Hoxe, bakoitza bere sukaldia moldatzeken bezala? Bakoitza bere truko zezkek eta lehen esan diten bezala kirtenak eta sega bakoitzak bere eskuera jartzik. Eta hor oso garrantzitsu izateke. Mikel, lagundu jagonekin bitu. Guain ia epelian daola, erreiteu pixkat, baina guztiz oztu baino lehenuo, komeni zaigu banatzia. Segatik bestela gero puskatu iteitut, bale? Orduan junei banatzen hola, eta ja banatuta utziko iskilago. Bale, oire kontu, eharrein diuna marmelada hemeni. Eharrein diu. Bale, eta krepak iten hasi behar nauia. Ondo. Bueno, eta bertazo aztenean Europako txapelketa. Pentsatzen dut hori opor txiki batzu bezala dia? Aprotxatzez eta egun batzu lehen okotezat eta mehan du etorri o nola? Zenbat egun dia txapelketa? Bueno, berez izatea, orokorren izatea egun baten presentazioa bezala o zea pixkatitea. Leku ezautu, leku ezautu, larria ikutu nokun zapaldu erura. Pixkat, terrenoa ezautu pixkat. Eta gero txapelketa, eta gero izkiak hauen, iluntzen, afari, hola, eta festa pixkat, hola. Eta batzutan, segun nundan, hola, aprotxatzeu pixkat, turismo pixkat, bueno, baztarra pixkat zautzeko. Eta lehiaketa hor egun baten ditek? Bai. Normalian? Bai. Eta normalien igandetan izangoa, o bertan zer dago, festa handi bat antolatzea, o bakarrik handa hoxegan txapelketa, o zer dago bertan? Bai, igual, bertako, makineri zaharrakin da, hola, erakustaldi bat bezala, eta holako, bertako produktun feri bat bezala, o bertako herri kirolak eta bertako historiki ezagutzeko, eta, bale. Lehen urtean nun izan zen adibidez? Lehen urtean taldekakoa izan zen Bavarian. Bavarian nun dago? Berez aleman barrun, baino gu bezala diaike... Vale. Eta Austriak imu gaiteu, Salzburgotik gertu. Ados. Eta ze bizitatu zenuten adibidezan? Salzburgoa junginan, gero txapelketa bukatuta hurrengo egunen Austriako batzukin junginan behaien baserria edo, behia zazketela eta hola, eta behaiekin haitu ginen, eguna behaiekin pasa genuen da hola. Eta ze ikusi zenuten, ze somatuan, ze animalitxekaten, ze ikusi guan balekua eta ze hau nik ez ditingo. Lehena jatu iten bezala, hemengo alden da ona, hoxe, terrenok eta kriston zelaiek, hemen ez gaude dituta, adibez, goal Naparro nola, bai, baina hemen orokorren ez da olako zelaik, eta handana segane aitzeia, baina basarria hondik dauzkanak kriston makinaria dauka. Eta hartzeitue tratore handik eta, venga, igual egun baten pasatzeitu hemen astebete pasako enun terrenoa egun baten. Beti tolosati zautzaino, dana pasata, no? Baina Jesukiston saiek, bai. Hemen, haber ze muskotea seguna, segundu bagello mango ziot, eta guain, buelta eman bertxioten nahi. Haber, aurrengoan ateatu zegoen. Aurrengoan normalian puzka oitea, Pero ziokau, Jose, bi eskuakin heldu, bat hemen, bestia hemen, ja, listo, bale, gua. Bale, bai txesti, behitu, marmelada, listo, boitu garrapinatu, bueno, dastatu bat. Venga, nire bai dastatuko eta. Hoxe, listo, gio, txokolate kremain berdeu, eta dana, bideratuta da gaunez, bagoaz Monkey Lab, ikusiko zuen, Durangon dao, eta egundekoak iteitu, guazen ikustea. Aber, hemen nola, eta segun, bani joa besti egitea. Guantxarte. Kaixo, Ander eta Maria gara, ongi etorri Durengora, eta hau gure etxie da, Monkey's Lab, etorri gugaz. Proiektu hau ondala 2 urte terdi hasi ginen, pandemia ostien, eta gure hanka fundamentalak di alde batetik kokteleria, beste alde batetik garagardo artisauek, eta espezialistak gara trago luze eta bermudetan. Eta koktelerian gauza personalizatuek eskaintzen doguz. Landako gunien aurrien gauz, eta liburu eta izkasokan edo beste dozein momentutan pasetan basaie, badaki zuenun gauzen. Taberna ezagutu ostien, etorri zaitez egugaz, koktel pare bat eikera. Hasiko gara monkitai koktela aiken. Azteko,
koktelerak hartuko dugu, isot pikin bat jarriko dugu, ontxe, ron pikin bat hartuko dugu, triple zikua. Monkey Thai koktela da 80. hamarkadan oso modan jarri zan koktel baten bertzinue, baina alkola apur bat suabetxo haue, ez? Amengo erara einde. Orduen, ingrediente principalak hartute, egin dugune da apur bat gure erara eta suabetu, ez? Gure kasuen erabili dugu ananasukua. Hasi apur bat jarriko zau. Eta oin, dana hotzitzera. Koktelak batez be sailkatzen die 4 talde printzipaletan, ez? Alde batetik dekoguz azkal aurrekoak edo afal aurrekoak aperitibo deitzen diesenak, bestalde dekoguz afal ondorengoak edo bazkal ondorengoak digestibo moduan sailkatzen direnak, eta azkenik trago luzeak eta trago freskagarriak, ez? Kasu honetan freskagarri bat izango zen. On dekorazio jarriko dut hau. Ananasiko alde batetik, menta txorten bat, eta ontxe, toke berezia. Sukaldaritzan hasi nintzen, baskulinariko karrera amaitu ostien, jatetxe bat montau gendun ordizian, baina, bueno, ikesten eguen artien, lanien ibiltzen nintzen koktelerian, ez? Eta, bueno, hor konturatu nintzen apur bat, kokteleria eta sukaldi oso lotute dauzela, eta kokteleriak dekon bentaja sukalderekiko da askoz bizkorra edala, ez? Ontxe ingo dugu hopiei pizeneko koktel bat, da garagardo baten itxurako koktela, eta dau inspiraute garagardo baten lupuluetan aurkitu ditzagun saporietan, ez? Koktelerian oso importantia da isotza batez, ze isotz barik koktel beruek bakarrik egingo jonkezan, baino gure parte printsipaletako bat beti izango die edari hotzak. Orduen, erabiliko dugu bozka, mango siropie jarriko dutzagu, koktel honek dekoz sapore oso tropikalak, orduen, bihar dugu asidez puntu bat eta gozotasun puntu bat, ez? Eta mango sirope honek emongo dutzena da bigarren parte hori. Ginger ale apur bat jarriko dutzagu bertatik, eta ontxe ondo ostuko dugu. Biak batera jarri. Eta ontxe egin behar duguna, da aparrau aldatu. Joseba, millesker etortziarren, hemen nitxoiken zaitugu Mariak eta biok, Durengon, Monkeys Lab tabernan, eta espero dut guztetu izena. Millesker, agur! Aupa Ander eta aupa Maria, ze txura, kautel horiek. Ai, jama, tartabo ekiko balu baurra onduan, ja, txapeldun. Guantxein behar deuna da, egundoko tarta martxan jarri. Hemen dazkau krepak. Ikusi zuen mordo bat indeula. Gio eta gehiago, gio eta altuo. Ez da, okuidu ikan, baserrin itzi hobeto ingo bat, eta? Da, jatek. Ingo deuna da, ingo dezuena da, bilon artian. Beitu, hemen dakaure bai, ikarrotutako esne gaina. Ingo etena da, mingainak inola pixka paetetatik pasa, beti beho beste pasa bat emate jo, baina oso ondo dago, orduan ez du biharko. Ingo zuena, beitu, koiara bat, bi, eta bilon artia, gutxi gora bera, beitu, bat jarri, adibidez, bota, krema pixkat, eta zabaldu. Behin zabalduta da honian, adibidez, frutu gorri lau. Beste bat, beste kapa bat, beste kapa bat. Eta hola, zuen kontu, nahi zuen bezala, geho eta gehiago hobeto. Ados? Venga, zuen kontu. Eta geho, botako jo, bai marru bilana eta bai txokolatia eta garra pinatuak gainetik. Eta txokolatia martxan jartzeko ingo etena da. Ez ne gaina kasu honetan. Berotu, irekin bat emango jo, kasuela txikian, geho, txokolatea botako dugu, eta nastutzen ganax bat prepatuko da. Vale? Bikote, eharra itxura, hoi bat bakarrik hola jango nini txokolate esatekin, Ai, ama.
Guk beti probatze dugu, Zukaldean da gainean beti dastatu inberda gainean baino lehen, orduan. Txak, noiz benka dastatu. Zuegoen bakazu gaina, bat bakarrik honekin, o bi horrekin, gio bat frutu mordo batekin. Zuen kontu, ados. Bueno, hemen txedakatau, esan bezala esne gaina botakoet. Bueno, bikote, eta almintza elkartian, bakarrik segalariak zaudete? Bai. Bai. Eta nun da, zehazki, nungo elkarte bada, o herri batekoa da, Euskal Herrikoa da, o... Euskal Herriko elkartea da, naiz da, bere esango dugu sedea o, bueno, da o Zaldibin, baina, bueno, berez Euskal Herriko elkartea da. Vale. Eta, gio, esan dezu Euskal Herriko elkartea, leku Euskal Herri guztiak kudeatzen du xega munduan ordun? Bueno, kudeatzeu ez berez elkarteko kideek aitzega segan, aparte gero da federazioa, oiko sega eta aiteituna, Euskal Herriko federazioa, santzaun ofiziala da. Vale, elkarte gehiago badaude Euskal Herrin almintza bezalakoak? Segana ez, bakarra da. Almintza bezala bakarra. Vale, eta Gipuzkoarrak diak gehien ibiltze zatenak sega munduan? Bizkaitarrak, Arabakoak, Naparrak, iparraldekuak, danetik topatuko dugu bertan? Iparraldekoik ez, eta Arabakoik ez. Ez, ekatxik laban, emetikan, animatu lagunak. Nun eman berdute izena, noa jun berdia martxan jartzeko? Sare sozialetan gaude, bai Facebooken, bai Instagramen, almitza izenakin, eta idatzi lasai eta itzengo dugu. Baina bai, nahi duna... Martxan jarri, badaude plazak libre orduan, ez da? Bai, gu prest. Bueno, eta biharra da, ikusten dezue arrobila bat horrela, o nola ikusten dezue historia? Hor, bueno, bada, gila da lan desente iteula Jose Gabirondo Gaztelun, eta hor, gaztetxo desente aitzeiala, eta, bueno, ikuste arrobia bada, hola. Horretik pixka keño nahiko genuen. Bai, bazpare. Igual falta pixkat jarraipena, pixkat umetan astea, elkarren arten jolasen bezala. Noiz altaio eman ume bate isega bat, oi... Guen gazten txonak, 8-10 urtekin nola... 8-10 urtekin? Bai, astea pixkat, Neriak sortziz eskata, nietzio, nire utxi... Horri bilte gaina bain, baserrine hori bilte. Hora, arriskuik etzeo. Aizkoa txikiakin, egurra satitzen txiki, eta bai. Nire ematezio, nire aita gaina txikitatik, horregatik ina Euskaldari, nire aita beti navaja bat errelatzen zitxan. Beste nahi bat intzek izen, eta nire beti aita navaja, eta navaja uste zitxan, eta horregatik hiltzen nabain Zukaldean, txiki arras. Txikitatik ikasi nulako, eta azkenean txikitatik harrapatzen gauzak betiako ematen dira, ez da? Baina, bueno, honen nahi du esan, helduak egalduela hasi, ez da? Bai, ez da adin mugaik eta... 70 bat esan dezue? 77 dauzke. Margena badakau. Lehengo urten mintzat parte hartu zuen heldunak, esan zaun. Bikain. Eta, bai. Bikain. Jubilatuta, alda, hasi. Baita. Bai, lasaiaren. Bikain. Eta, bueno, belarra, kudatzeko, azkenian hau, esatean bezala, udaberriko lanak dira, ez da? Nola entrenatzen zuen egu partian? Nola mantentzatzate sasoiko? Segutiz, Afrika aldean, ego aldea, moztea belarrak, oseite zuen? Batzuk, Zurpistakola ibiltzen dira, alde bat iti bestea. Batzuk ondartzan egin izan du, ondarretan. Ondarretan? Bai. Eta nola hori? Ze igual pala bajarrita bezala eta ondarra moitzen? Segakin behakin. Azken finen, ondarra moitzen, bueno. Osa, ondarra suabe pasatzen, azkenengo 2 zentimetroak egola? Bai. Gehiagi sartu gabe, ni ez nahi zinoi gartu. Horretik atxeatu jo. Vale, ondo. Eta gero bestela, beste kirol klase batzuk dititxeu, Bota gehiago generua, Ni adibidez guaina inaiz sokatiran. Bale, osea, kudeatzen daik beste kirol batzukin, jarraipen aukitzeko negu aldian. Nola negu parten izatean, goma gainekoa bintzat, negu parten sokatira itxet. Eta gero jende normalen, mendia, korrika, eta bizikletan, manten bizkat. Duat? Ni mendia eta gero piztina juten naiz, ni. Vale, igerik eta itea, eta hola. Bai. Venga, bota bildurri gabe, tita eman berdio eta eurra hone, venga. Irunen artian, bate bota, bestia jarri, enkadena esateana, venga, jarri horrela. Ta pixka zagalduko dugu hemen, bueno, azkenengoa jarriko zego hemen, Vale? Bota bildurri gabe. Hor pare bat utziko ditugu, lasai jateko guke bai bat, dastatuko dugu, eta egon alin badao kuadri guztietzako hemen pastela. Vale, earra, oso ondo,
ingo deuna da, azkenengo krepa gaine jarri, a ber, zein da un polito, hau xiola, pekitakin bezala, vale. Hauen, olengo jat, rast, vale? Hemen txegarri, vale? Eta guain ingo jau eundoko historia. Bagoaz. Bueno, aurten, noiz esan dezu izango laurrengo lehiaketak hemen jendia jakiteko? Ba, guk maiatza ekaina tarte hortan, ingo deu ligako 3 saioak. Oaindik data zehatzak erabaki gabe daude, baina, bueno, gutxi gara era hor, maiatzan. Maiatzean izango dira, ados. Nun, baldakizu nun izango dian, Euskal Herriko txapelketak aurten. Hemen bilatzen gaude lekuak. Bilatzen zaudete lekuak. Piskat. Bueno, soziateakoa, nun, Bai, sare bai. sozialetan ojarriko zuen, nun parten duzue. Nun topatuko deu. Instagramen da Facebooken, ba, hor beti argitaratze deu, nun izango ian saioak, eta hor jendiak unai balima ikustea, ba... Almiltza, nola bilatu behar deu? Almitza. Vale, bueno, hau pikatu nahi nun da bota, baina gaur egun bat ator, da ez da gauden boa, ingo deuna da behitu, Bat, bi, eta 3 puntatxo moztuola polipolitak, eta hemen txegarriko jau, bat hemen, igarrena hemen, eta 3garrena hemen. Hemen indiau liada erra krepakini. Ona! Izatean bezala. Hemen botako dituela garrapinatu batzuk albotikan, Iepa. Eta, gonbidatu batzuk eukita, hau jartzen bai oso. Ez basu nahi askotan etortzia ez jarri. Bueno, lagunak, hemen txeak hau, gaurko krep pastela, eta mi esker zuei etortzeagatik, eta jarraitu, larre garbitzen, eta festagiruan xigakin da Europatikan txapelak egarri. A ver. Agur, lagunak.